Gascoigne. Eskatu egin zizuten egiteko edo nola izan zen? Bai, bueno, Nekane nerekin harremanetan jarri zen, nik kezka hori iban neukalako, ez nik Donostiko ikasle mordo bat neukan, eta gehientsuenak Halloween ospatzen zuten, eta nik pentsatu nun izatekotan Euskal Halloween ospatu beharko genukela hemen, eta, bueno, galdetu nion amonari, aber, zerbait berezik egiten ote zuten garaitxu hontan, eta justu beak esan zian, ba, bueno, kalabazak ustutzen genitun, kandelakin argila eman, eta bueno, jendea izutzen saiatzen ginen, eta bueno, kontuatu nintzen, etzeola bat ere urruti, eta guk ezagutzen dugun beste Halloween hortan. Oso gertu, oso gertu, bertso batzuk handatuko ditugu ondoritzen bat daizu bukatzeko, jendearen ekarpenez terrero sekidetzatago bertso bain dira. Urriaren hogeita, hamaika heltzea, sorgin arratsari maginen gau beltzean, kalabatzak arbiak ustu baratzean, ikusi ezinean, kandelak jartzean, arima erratuak itzalen atzean. Herri bakoitzak bere, erritu alfede, ta oiturak garatu ditu mendez mende, nahi sortzeak hiltzea duen beti lege, zer dela ta ezkara hausartzen bengere, eri hori zeharka begi